Txurru eta Naomi zuekin noa, ze gogoratuko dugu Txurru eta Naomiri ohea busti zitzaiela. Ezta? Bai, eskastu. Izarapean ere harrapatu genituen. Gero, Txurruk Naomiren amari mezutxo bat ere bidali zion. Naomiren ama gustoko omen du. Gure Txurru. Beraz, esan genezake Euskal Maitasun berria badaukagula. Baina amai Txurru pila gustatzen zaio. Jetem. Naomia, niretzako ematen da, jendeak esan da txuloa dela, baina niretzako oso majua da. Nik uste nire eman nahi duela, nire eta Txurru izatea nobia, oso, porque vamos. Lourdes López de Munay. Me enamoras. Eta zure alaba, be bai. Abo, abo. Goizian, simaz, hori. Altzagarela loin dugula batea, bereztaka asko izateko, osea, laguna gara eta zergatikan ezin gara batea loin, ez? Naomi eta nik elkarrekin dugulo, baina pasaudan ala estana pasau gure artean garauko da. Txetxu, nik uste garai aldu dela eta zure etxera jungoraz Lourdes eta Naomirekin batera afari goxo bat prestatzeko. Txetxu eta Lourdes? Txurru, txetxu, txutxu, txerru. Zesango dute gurasoek etxean? Ez dakit, nire ama enkantadísima da bida Txurru, que mejor. Mutilarekin, zure izeko Eta nire ere ama bai? barkatu, baina, Zure tia ere bai? nire tia bai. Beste egunean dituztian, en plan de, Naomi, aurrekoan ingo baskari bat ez dakizi, eta Txurru gertzen bada negatik, plater bat gehiago, bai. Begira. Tia. Txurru, Naomiren etxean mentzat arrakasta baumen daukazu, Bai, hori izan dozta. Bazkarira zer baitera eman beharko duzu, detailere bat edo surtido bat, Claro. edo Bai, sagardo botella pare bat, edo? Ardo botilla pare hon bat. Ni uste. Txurru eta Naomi zatozte erdira. Favorez. Berde, berde, berde! Que te quiero verde. Elkarrek egiten diozue, saioaren horretik eta zu gaur nola eta Eke nio bat. nola. Ez. Badakizue programa hontan, saio hontan edo zer gauza gertatu litekela, ezta? Bai. Edo zer gauza. Lourdes López de Munien, Gabon. Kaixo, Zato. Naomiren ama zara zu, Lourdes. bai, Lourdes naiz, bai. Zer moduz, dena ondo? Ondo, bai, Ama! bai, kaixo bihotza. Zer? Pues es que, esan behar denion Txurruri, zer? Ze saioan esan dakoa entzunda, uste dugu zerbait erantzun behar dugula, eta Naomik esan zuen moduan, pues ez dugu inongo arazorik etzera etortzera gomiatzeko. Bera ze urroma. Era bat aldiratiz, oso gustura afalduko genuke berarekin. Amatxo, bueno, zuk ezagutzen duzu? Ez. Vale, Lourdes, Txurru Lourdes. Apa, Lourdes. Aupa, Txurru. Zer? Zuri Txurru Lourdes gustatzen zaizu zure alabarentzat, ezta? Bueno, txarto ez dago. Bai, nire gustuko da, bai, pentsatu hori ematen du. Mira, niri gustatu bat zaitez Txurru. Makua dela, baina Oso, hori ez, pentsatu behar du Naomik, eta Naomik onartu behar du. Ez, nik. Eta Naomik zer esaten dizu, Amatxo? Ez dugu ezer kontatzen. Eta ni gainera mozkiatuta nago, azken bola honetan, zelako kaina ematen diozuen joku hori. Kaina beraiek, Lourdes? Gainera berak etxean ez du ezer kontatzen, eta horregatik gonbidatu nahi dugu zerru ezera, eta beria ezer ateratzen diogu. Bueno, Lourdes, zu orduan prest daude, zure etxeko mailan Txurruri plater bat jartzeko. Bai. Ama, gero? Txan. Txurru, Lourdesek zuzenean gonbidatu zaitu. Bai, argi eta garbi eta gainera, nik ez dakit Naomi esan dion, baina txitxu aita, oso zukadari hona da, eta, bueno, berbera egongo da oso prest, zeo, dafari gozoa prestatzeko. Ama, ja bale.
baina gauza bat, Txurru, ez hartu botellak, Bai. Eta gainera, gure artean, ona, ze badakizu lehenengo impresioa importantea dela, eta baita impresionatzeko, pues badakizu. Aprobetxatu Txurruta zerbait esan. Ba hori, gonbidapena onartuta dauela, eta ia, laster ikusten gazen. Ba, oye, ondo, pues bueno, geratuko gara, bai? Mama, gero ditugu izudik, baso bien. Listo, zita eginda orain, eguna jartzea falta zaigu, baina bazkalduko duzuenak elkarrekin Lourdes, eta gero esango diguzue. Zer, ez dizut entzun? Bazkalduko duzuela denak elkarrekin, eta gero kontatuko diguzue. Bai, dudarik gabe, bai. Eskerrik asko Naomiren ama Lourdes, aio! Eseri, listo? Naomi eta Txurru, ya está? Baina. Ez aztu ardoa sin falta Txurru, eskutxik ere ez azaldu, baina Naomi, eguna jartzea bakarri falta zaigula. Osa, ni ama, baina ze. Hostia. Bueno, ze momentu politiak, Leire.